Loiola nolakoa zen, lehen? Oso politia. Zuen etxe inguruan zer zehon? Han etxiak eta geho aldeatetik baratzak. Leheno bai, basarri bai. Bastante ziren. Loiola zehar aldatuta dagoen Amarako Ribera hori da ez zegoen hor baratzak, putzu handi bat, Zagarrote dio taberna bat zegoen hor dago, baina baratzak eta etxe txiki ezberdin asko, Ziudad Jardineko hortan bilatxo batzuk, kuartelak aurrian, bete-betian, eta hori izan Loiola. Eta Loiola, baserriak ere, bai, baserri asko zegoen, eta ordu berdurak eta esniak eta karro bitartez zaldiekin Loiolatik zehar, egiatik zehar, Donostia ekartzen ziren. Orlujalan zabaren, hiruelo famili, zakaten bere gabarra. Eta gabarrak egesten ziren, Maria egesten zanen, jetxiten ziren. Eta gero, hotel Maria Cristina eta nola dago, horren paren, hor ondarra asko egoten da errekan. Itxasotik sartzen dana. Eta hor egunero, udeta sartzen ziren behak, eta pala hundi batekin, hartu eta gabarra kargatu iten zuen. Eta Maria jotzen hasten zanean, Marien indarrakin berriro Loiola goten ziren. Ondarro izaten zan, obretako. Igiltzeruek ibiltzen zuten obretako. Bai. Hemen Loiolan zion, esaten genioen portua, hor ustutzen zuten ondar hori, eta hortikan, zan obreta, eta... Loiolan zion portua? Bai. Eta Loiolan errekan eta ibiltzen zen jenderik, ala... Ordu hori gu ibiltzen ginean, klasita geho, Han errotuan, igari gu ibiltzen ginean, baina... Igerian? Igerian, ala... Igerian, bai. Baina, garazik ezean, orduan guardi etotzen zen, oga etotzen zenean, ospatan bat alde batea eta bestea, korrekea. Europa gartu bezien bezala eta gire. Eta traje bainorik eta bazenuten? Bai. Eta bazeon, nola herriora geisteko aldaparik? Bai, han ezaizuten frontoia duen hortan, rampa zeon, eta antxe bertan, emakumiak egara jute ziren, Europa garbitzea, han eta gubizi ginean pare xamarrien bai. Herriora? Goe amata, han Europa garbitzen zituen. Bai, Herrioan, bai. Eta bazeon, harririk edo... Etxetik emate zuen hor bat. Eta antxe garbitzen zituen, etxeko erropak. Baina han iguatzen nahi, ni mutiuzkola nintzala, txikila nintzala, ni aidazanak, angurak ateziren handik. Kuartel ondotik. Asko ez, baina han angurak erazien. Gainera gundik egin han umurtzeko luzeko zera nahi gira, bai? Engira jatezan, ez da? Bai. Hoi handik erritik janditu, baina errekan, basareko hartan, angira txikile izan ziren, baina oso finak, oso gozuak, ateko. Eta nola harrapatzen dira? Zu ibilia zera hortan? Hoi iten duen, presa bezala jarri, Europa garbitzen zituen toki, presa bezala jarri egurrak egin daula, eta goizamaretik, erridio jaitze ginean, da erreka jaitze ginean, eta ja bultzatze ginean, eta ara egiten tene hori egin. Tene hori dardu eta klaka. Bai, tene. Hakin zaka. Habilidadia beharko zan tenedorekin harrapatzen. Bai, hori bera guteia, Arbatza egin zen. Bestatu ditulete zuen da, nire batea. Horretxe. Eta lehen, neskak eta ezagutzeko eta ligatzeko, Bueno, erromerian, ala... Dantza zeren, leku bakoitzian jendez berdina. Gero beste dantzaleku bat zan Loiolan Txominenea.
Eta Errenderin eta Hernanin bai. Eta igande atzaldetan, jendea sakabanatu egiten zen, dantzaitea. Eta zenbat aldiz, igeldoa joan, kuadrilla, eta dantza egin gabe, han zerbeza jaten da berriz Donostira taula. Bueno. Han dotore igeldon, korbatak inda, jumersan. Ez horren beste. Hori zan en el Príncipe Saboia. Eta besti bat ateatzen oso polita. Los chulos van a Igeldo, los fules a la Urumea, y los que no tienen 2 reales, que vayan a Txominenea. Hoi kantatzen. Soldauak jotezien horre asko, kuarteletikan horre bertan. Txominenen ondan? Txominenen, entzuna bai. Arean egotenen gotantza. Txominenea londiola baina horre egonda. Oinez, oinez. Oinez, horre. Amara, oain, dana etxiz beteta, Horre dintzen bat etxik. Etxezen duen, noa jute zinen? Launekin, Txominenea eta hola jute ginen. Zuzketu Donostin launek? Mengo geba zeren, gehiare zera ingo eta ezaune banezken da. Eta Txominenea jute zineten? Jute ginen, Txominenea eta hola. Gaztik ezen ginen? Dantza eta, motileekin, kontu gesan da. Zer otezan, bandan bat o musika bestela? Han fiestea otezan Txominenen. Zertan, taberna bat? Tabernea zeon da, musikea, barrioa zen Txomineneari, taberna bat eta Donostitik kanpoa. Han gere muguko gote ziren da honi bitze ginen. Baina gau ez jute zineten? Ez. Txalden izan. Txalden, orduan gau ez zion bizi. Bai, aztean ez genduen. Inoaka permiso gure amagetzen urten, aztean inoare guten. Jaien, baina iluntzako txea, iluntzako txea. Eta hor, dotore jantzita joan behar zan horra? Keba, normal. Esos. Zuna. Batzuk dutore jo, beste. Eta hemen inguruko jendia jute zan horra? Bai, hemen ingurukoa. Bertan zeon da. Jola den osatu nahi. Dena, baserri girokuak eta ez? Bai. Euskalduna. Dana, bai. Eta bertan, barri bertan ginen, atanak euskal egiten. Beraz. Galdu zan. Noiz hasi zan hori aldatzen? Loiola euskalduna izatetik, noiz hasi zan erdera gero eta gero ditu? Franko izkarrak. Orduan galazila zegoen esan dizun bezala. Etzen itik, euskara zitik. Orduan galtzen juten zuntzan. Hankoen artean euskara zitek duen, Gu kuadrilan, danak ez, Zer emazien, 3 lau, barrotiorako ziren, baina ez duten euskara ziten. Behintzien bai euskara zitik, Alkain, Barroti eta batzuk euskaraz hiltzen ginen, baina behintzien erderaz. Hoi da pena. Militarrez inguratuta bizi ginen. Ama hemendik, gurasoak hemendik pixkat eskutatzeatik, Loiola aldea juminen, pixkat orduan Loiola barrio rutiko bailara bat zen, eta militarrez josita. Eta amak beti abertzaletasuna, lehenengo jangoikoa, gero abertzaletasuna eta familia hiru tema horiek zen garrantzitsu. Eta etxean beti euskara ez da, jende zure esaten zuen, gerra garaian debekatua zeuden da ez genuen euskara ikasteik izan etxean. Ni gerra garaikoa naiz, eta etxean ikaste dut euskara, gurasoak saiatu zielakon. Debekatua zeuden, eta istiloa sortzen ziren, etxe batean bizi ginen, da inguruan kalien ibiltzen ginen jolasian. Eta esaten dizuten bezala, militarren semeak eta gurta, era guztetakoak. Orduan, egun batian kalean den, hori ere esan izan dut. Gazteak eta umiak hanbentza, gu espainola gea. Claro, nosotros somos españoles. Eta nik esaten duen, nire amak ez ditu hori esaten. Eta deitu nion, ama,
Ata zitzaidan lehioa, eta zer jo, ama huezgea espainolak ez? Bueno, gure amak, lehioa etxe barren osartu, eta zer gertatuko zertezan bildurrak haindian,